egun zailak izan ditugu hemen, Martutenen eta batez ere hemen Pilar auzo honetan, eta gaur gaude ikusten, zelan gelditu diren ja, oraindik euria daukagu, jarraitzen dugu euria eukitzen, baina euri honek ez du horrelako eraginik izango. Egun hauetan daukagun aurreikusita euriak ez dituzte kalterik egingo, baina pasa diren egunetan izan ditugun hemen ur oso altuak. Hemen bi problema dauz, bata zelan diren sartuta hemen antzinako erabilerak, etxeak eta orduan oso baktu daude, eta horregatik behartuta gaude hainbat obra egiten horrekan. Eta beste aldetik ez da gehiago eraiki behar horrelako tokietan. Nik uste dut horiek dira, alde batetik prebentzio lanak egin behar dira, ez direla gehitu areagotu problemak, ez dira areagotu behar, eta beste aldetik daukagunak babestu behar dugu. Horregatik orain dela ja urte batzuk lanean gabiltza instituzio guztiak hemengo arazoak konpontzeko, eta horrela egin dira hainbat zubi aldaketa, adibidez, Karabel zubia aldatu egin zan orain dela gutxi, baita ETS-eko zubia ere, eta oraindik ere badaukagu hainbat lan egiteko. Pasaren astean adjudikatu zen obra nagusia hemen, Martuten auzoan egingo dana, eta horrek suposatuko du hemengo Pilarreko pasarela bota eta berri bat egin, asko zabalagoa, eta baita Martuteneko zubia. Martuteneko zubia ere 25 metro daka eta 50 metrora pasauko da, eta horrek suposatuko du errekak asko hobeto funtzionatuko duela horrelakoetan. Horiek denak eginda, hemengo auzoetan uholden eragina askoz gutxiago izango da. Ni badakite zaila dela, jendeari pazientzia eskatzea horrelako egoeratan, baina lanean gabiltza, eta espero dugu lehenbailen problema hauek konponduta egotea.